Gaur Irantzu del Valle daukagu gurekin. Artista moduan definitzen da. Dantza, antzerkia, zirkoa, denetarik egin izan du. Eta gainera leku askotan egon da. Esperientzia ugari ditu kontatzeko. Goazen ba, Irantzu ezagutzera. Ba, ongi etorri Irantzu, konta iguzu. Nortzara edo nola aurkezten duzu zure burua? Bueno, esan duzunez, nire izena Irantzu da. Eta nire burua, artista bezala presentatuko nuke ez. Dantzari, aktorea, orain pixka bat ere zuzendari gisa, baina artearen inguruan beti egon naiz eta beti gustatu zait. Eta arte mota asko, beraz, nik uste dut izena agian artista. Artista, hola orokorrean. Eta txiki-txikitatik egon zara artearen munduan edo? Bai, hasieratik 3 edo 4 urte nituela, nire aitarekin joaten nintzen gimnasia ritmikaren entrenamenduak ikustera, eta beti hor nengoen, egunero joaten ikustera, eta azkenean irakasleak egun batean esan zuen. Bueno, 5 urterekin sartzeko da, baina nahi baduzu ekarri, eta horaz nintzen pizka bat hori gimnasia ritmikoarekin hori izan zen hasiera, ez? Osa, 5 urte, baina gutxiagokin ja joaten zinen... Ikustera, esken nengoen, ikustera, eta nik nahi nuela hori egin, eta ez dakitzen, 3 terdi edo 4 urterekin, azkenean esan zion hori monitorea nire aitari. Esan zion, hurrengoan ekarri eta baldin badago ongi hastea. Eta zer erakartzen zintuen horretatik? Mugimendua, nik uste dut zela mugimendua. Izan behar nuen nintzen, baina naiz tximino bat bezala. Orduan, mugimenduaren mundua, musikaren mundua, ezakit, agian orain pentsatzen gimnasia ritmikoa da nola kirola eta artearen ezakit. Nasketa bat, ez? Eta niri kirola gustatzen zaidan ez, eta dantzaren mundua, musika, agian nasketa hori zenez, hori erakartzen ninduen, nik uste dut. Eta etxean ere egiten zenituen zure gauzatxoak, zure dantzak eta zure ikuskizunak? Bai, beti genden, nire aizbani eta lehengusinak, eta ere geneukan hor lehengusu bat, ez zitzaiela agian asko gustatzen, baina beti sartzen genuen zerbait egiteko, eta afari guztietan egiten genuen obra bat. Hori dantza, koreografia, antzerki bat, beti gauden. Bai, eta piano bat beneukan, tektatu bat, hor ezakit guztian nahazten ez. Eta hori gustatzen zitzaigun asko, eta azkenean hori nire aizpatan jarraitu dugu hortik. Eta hori baina beti da nik. Eta gero, gaztetan jarri zinen serioago gauza batekin edo besteakin, edo beti izan da... Hasieran, izan nuen gimnasia ritmikoarena, eta txikitatik dantza eta hori joko horietan antzerkiaren jokoak egiten geunden, baina nire ametsa ere zen zirkoan egotea. Zirkoan, bueno? Trapezista. Trapezista bat izan nahi nuen ere. Baina gero hori, handiago nintzenean, nahi nuen izan dantzari profesional bat, eta hori, dantzan zentratu nintzen, baina gero ere, hasi nintzen ez ere antzerkiaren munduan ikasten ez, ikasketak egiten eta ikusten ere zerikusi handia zuela dantzarekin, biak batera egon nintzen egiten, baina hori. Nire ametsa zen, lehenik zirkoko trapezista izatea, baina gero dantzari profesionala izan nahi nuen. Eta hori, saiatu zara noiz bai, zirkoko munduan sartzen edo trapezismoa egiten? Begira, justo azkeneko proiektuan, esan behar dut azkeneko, lehen gaude beste batean, baina eszenatokian egon naizen azken aldia, justo konfinamentua aurretik, edo horrerago, izan zen Gallarren eta zen produkzio bat Maleficio de la Mariposa, Lorcarena, eta justo nintzen mariposa bat, eta esan zidaten egiteko ea nahi nuen egin paper hori eta ikasi behar nuela egiten aereoak. Ala! Bai. Eta orduan niretzat izan zen erronka handi bat, esan nuen baiet saiatuko nintzela,
Eta, niretzat izan da... Eta lortu zenuen? Bai, azkenean lortu nuen denbora oso gutxitan, izan da ere... Kaineroa, ez? Bueno, erronka, esan duzu moduan, ez? Kaineroa, erori nintzen egun batean, izan ditut erredurak, izan da, pixka, nire gurasoak zeuden egunero nola, ea zer gertatzen zaion honi, baina niretzat izan da nola mets bat lortzea, ez? Claro. Bai, hori izan da pasada bat. Eta ari zer da, oialekin egiten zenuten edo? Bai, da, berez, niretu nuen hasieran, zen nola proiektu bat eskoletarako euskeraz eta erderaz. Eta eskolak etortzen ziren, ikusteko pixka bat Gaiarre, Lorcaren historia, Gaiarrenen historia. Eta hasieran ni nintzen Gaiarreko gida bat bezala, ez? Ni nintzen, nengoen jantzita gidaz, eta beraiek uste zuten nintzela gida bat. Orduan egiten genuen, nola simulazio bat, falta zitzaiela aktore bat, eta esaten zuten, joen, non aurkituko dugu pertsona bat, ez? Eta aurrak, pues bera esan digu, dantzatzen dakiela, dakizet, bueno. Eta orduan, gero ateratzen nintzen mariposaren papera egiten. Eta justo horretan lehenengo, ateratzen nintzen lehen aldian egiten nuen nola koreografia bat, eta igotzen nintzen noialera eta egiten nuen nola, hori, koreografia bat zintzilik, ez? Bai. Eta pasada bat niretzat hori izan da. Bueno, azkenean ere zure dantza ikasketak edo oinarri hori ere ematen zizuten, ez? Hori egiteko. Nik uste dut horregatik egin zaidala agian hain erraza, esaten dut, eskaintzen ziren denbora motzean, ez? Bilabetetan lortu nuena, ere laguntzarekin eta egunero entrenatzen, baina nik uste dut hori ikasi behar dela poliki-poliki. Eta hori da orain nahi dudana, hasi nola poliki-poliki teknika hartuz. Oinarri bat ez, eukitzen eta gero ja. Hori niretzat izan da nola, hor bizi dudana izan da nola, ez dakit, beste mundu batean sartu naiz, ez? Eta izan dut orain nahi dut hau izan. Hau frogatu. Bueno, hor txikitako ametsak, ez? Bai, hori egia da, bai. Eta dantza munduan ze egin zenuen? Klasikoa, kontemporaneoa edo? Berez, begira, hasi nintzen hip-hop egiten. Beitu? Bai, egin dut guztia alderantziz. Hasi nintzen hip-hop egiten, hori baino lehen bakarrik dantzatzen nuen, ez? Eta zergatik, ez? Nire aizparekin, lagunekin eta hori. Eta beti genden, nola presentatzen, koreografia, ziren, ez dakit, Ansoaingo playbackeko koreografiak eta gauza horiek. Eta hori zen, nola, gure urteko erronka, ez? Eta egun batean, hortzegoen, ez dakit, juradoa edo... Epaileak, ez edo, bai. Esan zidan bat, zergatik ez zara sartzen akademia batean, ez dakit zer, eta hortik hasi nintzen ja, nola akademikoki egiten... Formazioa... Bai, hori, egiten hip-hoparena. Eta gero ere, ezagutu nuen, hasi nintzen, jendea ezagutzen eta hasi nintzen, golenen dago nola, zonalde horretan, zineetan, jendea, orain ere dago, baina lehen batez ere, entrenatzen breakdance eta gauza. Kalean? Bai, eta hasi nintzen hor ere, kalean, breakdance egiten, eta hori, betidanik gustatu zait akrobaziaren mundu hori, ez? Eta gero ja, sartu nintzenean, antzerki eskola sartu horretik, egon nintzela, kontemporaneoa egiten, eta gero antzerki eskolan ere ez. Eta orduan, ikusi nuen hor, lurra eta lurreko mugimenduak eta hori breakdanceekin zeudela pixka bat zer ikusia zutenak, asko gustatzen zitzaizkidala. Eta teknika ere hartu nahi nuela, ze beti nengoen kolpez beteta. Orduan, hasi nintzen kontemporaneoaren munduan sartzen, eta, klasikoa egin nuen oso berandu, horretzen ez, egon nintzen bizitzen hilabete batzuk Bulgarian, eta hori izan nuen sorte handia hartu zidatelako eskola batean, dantza eskola batean. Eta klasikoa egin nuen lehen aldiz izan zen Bulgaroz.
Aiba! Bera hitz egiten zuen bulgaruz eta ni nola, bale. Hor nengoen. Ez ingelesez? Ez. Bulgaruzen eta lehen aldia, orduan izan zen nola. Baina, bueno. Bueno, kopiatuz ez, gainontzeko klasekidei kopiatuz. Baina izan zen pizka eta erraro gabe. Baina, bueno, horazen nintzen, eta gero ja, nuen beste amets bat, betidanik, zela joatea kontserbatorio batera. Eta banekian, agian, joan behar dela lehenago, baina ni RKR eta joan nintzen, egin dituen frogak, eta sartu nintzen bigarren mailan, Burgoseko, kontemporaneoko kontserbatorioa, bai, kontserbatorio, eta, deitzen da Conservatorio Profesional de Danza de Castilla y León da, baina hori. Eta horrek hasi nintzen kontemporaneo egiten, eta hor ere klasikoa genuen asignatura bat bezala. Eta hori orduan egin dut nola pizka bat, jendea egiten dugu, azten da oinarritik ez, dela klasikoa. Klasikoa, kontemporaneoa, gero hip-hop, ni egin dut pizka bat alderantziz, baina azkenean hartu dut pizka bat guztitik. Hori da. Eta Bulgarian ere joan zinen, dantza munduan zerbait egitera, proiekturen bat edo? Ez, nengoen mutil batekin, eta bera egon zen hor Erasmus antzeko bat egiten, eta, bera egon zen hilabete batzuk gehiago, eta justo ni nengoen bizitzen Madrilen, eta horren Madrilen nengoen dantzatzen ere, Carmen Senran egon nintzen eta horrela, eta horretzen naiz, ailegatu zela momentu bat esan zian, ez nahi duzu etorri honera, frogatzera edo. Orduan joan nintzen eta ideia zen, joateara eta ikusiko nuen ea zer egiten nuen. Eta egia da, sorte handia izan nuela, sartu nintzen nola gobernuko eskola batean, egin behar dituzula froga batzuk. Eta ni sartu nintzen kurtso erdian, irakasleari, ezakit, esan zidan, eske nigo nintzen Espainian bizitzen, orduan, etorri hilabete hauek, eta pasatu nintzen horrela. Eta gainera zen ziren, ordaintzen genituen 7 leba zirela, nola, ez dakit, 4 euro hilabetean, edo horrela. Eta dantza egunero, egiten genituen 3 ordu terdi egunero, zegoen subventzionatua bezala, eta nizartu nintzen hor, sorte handiarekin, Eta gero, esan duzu, Madrilen ere egon zinela, Madrilen ere profesionalki dantzatzen edo baita ere formatzen? Egon nintzen, Madrilen, hasieran hasi nintzen zineko ikasketak egiten. Egin duzu denetarik, ez irantzu, artearen munduan entzukitu dituzu? Horregatik esan dituen nahiago dudala artista hitza. Eske gustatzen zait, nik beti esan dut bizitza gehiago behar ditu dela. Bai, guztia egiteko, ez? Baina, nik uste dut guztia balio duela guztirako, baina egia da gero zentratu behar zarela zerbait. Batean edo bestean, bai. Agian, adibidez, zinean probatu nuen, ikasketak egiten eta hori, eta ez zitzaidan hain beste gustatu, antzerkia gehiago gustatzen zait, baina egia da horrek agian eman zidala nola beste ikasketa. Perspektiba bat edo, ez? Eta balio duela ere, dantzarako edo kamararen aurrean egoteak, ezin duzula pentsatu dela 1, 2 eta 3 eta egin, ez? Ezakin ikuste dut gauza guztiak ematen dizutela nolabait ikasteko zerbait. Baina hori Madrilen egon nintzen, zinea ikasten, eta gero sartu nintzen formakuntza batean kontemporaneoa egiteko, baina horrez nuen sorte handia izan nuelako lesio bat Akilesen, eta egon nintzen ia urte bat ibili gabe. Ibili gabe? Bai. Eta hori dantzatzen egin zenuen lesio hori? Nik uste dut baietz. Justo izan genuen horretzen naiz Break on Stage dela Bilbon egiten den nola dantzarekiko festival bat. Lehiaketa edo... Dira nola, da lehiaketa, baina ere da nola... Festival edo erakusketa edo... Oso famatua dena, eta urte horretan, egia da, urte batean egon nintzela nire hip-hopeko taldearekin irabazi genituen konpetizio batzuk eta saria zen hor dantzatzea Bilboarenan.
Eta hurrengo urtean uste dut izan zela, joan nintzen nire aizparekin lehiaketa bat egitera, baina zela ja biren kontra nola bataia ditzen ziren bataiaz, de freestyle. Eta erosi nituen Vans batzuk, eta esan nuen, eraman behar ditut lehiaketarako, eta gaizki. Zaitzen izan nire ona, ez? Nik uste dut ez. Egia esan zidaten ja tendinitisa ja aurretik izango nuela, baina egun hori izan zen ja, baina bai. Hori geratzen da, ez? Dantzariak zareten hori, azkenean hainbeste ez, lantzen duzu ezuen gorputza eta batzutan igual gehiegi edo ez ditu. Bai, gainera agian ezakizu, ni uste nuen zela nola rozadura bat, fizioak ikusi ninduenean, esan zidan, baina nola ez zara konturatu. Eta nire esaten nien, bueno, eski, justo Madrilen ere nengoela gimnasio batean klaseak ematen, eta horko fizioak esan zidan, baina nola ematen dituzu klaseak, eta ni bakentzen dut zapatilla, eta egiten dut uste nuelako zela rozadura bat, eta azkenean hori komplikatu zen. Eta horregatik ere egiten dit ilusio handia, orain ikustea ere nire burua nire adinarekin eta lesio batzuetaz pasatuta profesionalki lanean jarraitzen duzula, ez? Edo alde batetik edo bestetik. Hori, lesio hori markatu zidan asko. Uste nuen ez nuela dantzatu behar inoiz gehiago eta... Eta zer egiten duzu zure burua zaintzeko edo zure gorputza zaintzeko horrelakoetan edo... Egin beharko nuke gehiago. Gehiago. Zer egiten dut? Zer egin beharko nuke. Nik uste dut egin beharko nukeela yoga gehiago, ze yoga egiten dudanean laguntzen dit, asko laguntzen dit. Eta batez ere ematen dut, begiratzen dut pasatu zaidana, adibidez lesio hauek eta gainditu dudana, eta horretan zentratzen banaiz, ikusten dut bizitza hobeto, ez? Agian batzuetan kejatzen gara, kendu digute bolo hau, edo adibidez orain koronavirusarengatik kendu dizkigutela proiektu asko, eta kejatzen zara, baina gero pentsatzen duzu, oroitu nola zeuden ezin zenuenean ibili, orduan baloratu behar duzu gehiago duzuna, ez? Eta ez, ni hori zentratzen naiz, gaizki pasatutako egoeretan pentsatzen dut, eta hortik ateratzen dut positiboa, ez? Eta hori zertan ari zara? Proiekturen bat daukazu hor esku artean? Bai, zorionez gainera egoera honetan gaudela da posteko, ez? Eta uste dut sortea daukagula. Begira, justo gaude orain Uarte zentroan dela, arte garaikideko zentro horretan, eman digute residentzia bat, artistiko bat, eta oso ongi gaude hor, daramagu nola, 2 edo 3 hilabete, eta ari gara egiten poliki-poliki, eta produkziorako residentzia bat. Orduan, proiektua bidali nuenean, egon nintzen hitz egiten artista desberdinekin, nire intentzioa zelako, artista komunitate bat egitea, ez dakit, komunitate artistikoa, horrelako zerbait. Egoteko, hori esan duzuna, disiplina desberdinak, artista desberdinak, eta hortik guztio batera zerbait egiteko. Eta hor ari zarela proiektua zuzentzen, ez? Ez dantzari modua, maizik eta zuzentzen. Ni nago zuzentzen, gero nire aizpa dago zuzendari laguntzaile bezala, eta gero beste gunean ere hemen egon zen Andrea Loyola dago dantzari bezala, Nekane Itoiz, Arritxu Dehatza hemen ere egon zela. Horiek daude nola deitzen dugu gorputz ekipoan, ez? Beraiek dira gorputz ekipoa, gero soinu eta musika ekipoan dago Derrun kolektibo, direla Eloi eta Omar, eta hori oso ongi. Eta gero ere daukagu bideo eta argazki munduan dagoena Sikareli Point, berarekin ere beste lanak egin ditu dela aurretik. Eta bukatzeko
diseinu eta jantzi diseinuaren munduan daude Kromita Clothing marka egiten duena Jonas eta Endugu markarena Noemi. Eta hori, eta nik hor gaude bihar justu daukagu... Entsaioa? Ez, bihar justu daukagu argazki sesio bat. Bitu. Eta ea zer moduz, nik uste dut ongi. Hori, pixka bat egia da egoera honekin izan behar garela pixka bat nola flexibleagoak, ze beti gertatzen da zerbait, agian ez dakit, daukazu ordutegi bat, baina beti aldatu behar da. Gainera, imaginatzen dut, hainbeste jende elkarrekin lan egitea, izan beharko dela nahiko zaila, ez? Bai. Nik uste dut, egin nuen gauza bedeteniko bat izan zela, nire aizpari esatea, zuzendari laguntzaile izatea. Ze bai, egia esan, agian gehien kostatzen ari zaidana, baina nik uste dut hori ikasketa bat dela guztia, da talde, saiatzen ari naiz, eta ikasten ari naiz ere ez, hori gestioa ez, eta talde guztien gestioa egiten, artistikoki ikusten dut, agian erraza egiten zaidala, gauzak eteratzen direla, baina egia da, Bai, sormen aldetik ondo, baina gero ez... Hori da, sormen aldetik oso ondo, bai, primeran eta guztiekin gainera, baina hori, zailena da agian, gestionatzea guztia ez, agian batek ezin du, orduan egin behar duzu ezakizer, edo materialak, hori, baina nik uste dut gutxinaka ikasiko dudala. Noski. Espero dut. Eta gero esan duzu, zure aizparekin asko lan egin duzula, ez? Txikitatik oso ondo eramaten zarete, ez? Eta hori nolakoa da, ez azkenean, imaginatzen dut ere, zure bizitza profesionaletik aparte ere, pertsonalean ere zati handi bat izango dela, orduan, ondo gestionatzen duzu baita ere hori, edo... Nik uste dut daukagula trukoa jakiteko nola lan egin dezakegun. Daukagunean rolak erabakita, hor primeran lan egiten dugu. Ez baldin badakigu, zer rol duen bakoitzak, hor ja... Egiten duzu talka. Bai. Adibidez, horitzen naiz, dela egon ginen kabaret batean elkarrekin, deitzen zela, lamentablemente bien, un oculto kabaret. Hasieran zegoen bera beste bineskekin eta musikaria zela, Amaia Romero, gero justo joan zela Operación Triunfora, eta justo tarte horretan, Amaia joan zen, sartu zen beste pianista bat, eta beste aktore bat joan zen, eta sartu nintzen ni. Orduan hor, ongi egon ginen, baina egia da, hori zuzendariak, Ferminek esaten zigunean, venga, aizpak, egin koreografia hau, biei, ez? Zen nola esaten zuen bera, ez hau beto, hau beto. Orduan, nik uste dut gakoa dela jakitea... Bakoitzaren rola, ez? Eta... Adibidez, orain dela bi urte, izan zen, edo horreko urtean, jaz nahi zaidetzen. Egin genuen eskola, Nafarroako eskolarako eta egin genuen Mikaela Paelaren obra eta esan zidaten egiteko zuzendaritza. Eta nire aizpa zegoen justo... Antzezle moduan. Bai, antzezle moduan, eta primeran. Gainera lagundu zidan asko, izan zen antzezle eta izan zen ere laguntzaile, zuzendaritza laguntzaile. Eta hor oso ongi. Orduan, bakoitzak dakigunean zer egin behar dugun edo zer rol dugun, niretzat da, primerakoa. Bai. Ze ondo, hori baita ere izango da polita, ez? Gauzak egiten dituzunean elkarrekin eta gero, ospatu eta bizialitzuzunean elkarrekin. Bai, gainera hori, nik uste dut ere nire familiarentzako edo nire gurasoentzako, ikustea biak gaudela elkarrekin, ezakit, polita da. Egia da, batzuetan ongi dagoela ere bakoitzak berea egitea, ez? Bai, noski. Adibidez, hori, Gaiarrekoan bera ez zegoen adibidez, baina izan zen nola, orain nik egiten dut hau, bera egitea beste gauza bat, eta gero gora biak zebestela gaude hori. Biak entzaiatzen, biak lan egiten dugu leku berean, familia berekoa, lagunen mundu bera, orduan egunero ikustea ere da pizka bat, hori.
Eta adibidez, zu, aipatu duzu formakuntza anitza daukazula, ez gauza asko ikasi dituzula edo, zuretzat beharrezkoa da formakuntza artista bezala sortzeko edo? Nik uste dut, hoberena dela bi gauza izatea, ez? Bakoitza izatea nola independentea eta gauzak ikastea bere moduan edo agian ez da izan behar formakuntza instituzionala edo. Baina nik uste dut ere teknika bat izatea laguntzen duela, ez? Ez dute esan nahi, agian badaude artistak direlak nola autodidaktak eta beraien bizipenak eta esperientzia bidaiatzen eta ikasten eta beste artistak ikusten lortu dutenak eta agian daude ere beste artistak bakarrik izan dutela formakuntza formala edo. Nik uste dut, niretzat egokiena izango litzateke bien nahasketa bat. Bakoitzak bere esperientzia izan behar duzu, bidaiatu, ikusi, baina nolabait autodidakta moduan, baina ere baldin baduzu formakuntza bat izateko oportunitatea ere nik uste dut egokia dela. Esan duzu, bidaiatu, ikusi, zu horretan oinarritzen zara edo inspiratzen zara sortzerakoan edo zeretan? Baina nahi gabe, adibidez, begira, kontatuko dizut, proiektu honetan, deitzen dela Miti, hasiera batean, hasiera batean gaia zen nola komunikazioa, ez? Komunikazioa, baina ez berbala, ez? Nola gorputz komunikazioa eta, gonginen ikertzen nola atal asko, ez? Teorikoki, ze atalak dituen eta gutxinaka nik uste dut ongi egon dela, joan da ideia nola garatzen beste leku batera, ez? Eta egun batean pentsatzen, hasi nintzen pentsatzen, eta esan nuen, nik uste dut gai hauek betidanik izan ditu dela, ze agian joan da gaia komunikazioa izaten jarraitzen du, baina egia da joan garela pixka bat nolabait hausnartzeko egiten ditugun bideak eta norekin elkartzen garen, baina ez garela agian konturatzen gaudelako gizartearen eta teknologiaren munduan, ez? Gizartea doala oso azkar, bakoitza doala bere mundura, hiri bat, ez? Hiri bat dela oso azkarra, kotxeak, metroa da, nola, ezakit. Kaotikoa edo. Kaotikoa, teknologia da pizka bat mundu hori eta nolabait bakoitzak espazioan egiten dituen bidaiak eta nola bidai horretan pertsonekin elkartzen garen, baina agian ez ditugula ez da ikusi, ez? Eta joten ginen araño, ez? Eta orduan egun batean pentsatzen nuen, horretzen naiz Londresen egon nintzela hilabete batzu bizitzen, obsesionatuan nengoela metroan joaten nintzenean, aurreko pertsona ez nekiela inoiz ikusiko nuen berriro edo. Orduan, argazkilaritza mundua ere gustatzen zaidala, egon nintzen aste oso bat, metroan esertzen nintzen bakoitzean, zela askotan, egunean askotan. Kamerarekin atera behar nuen aurreko pertsonari argazki bat. Eta, karo, batzuetan zen nola. Baina zen niretzat zen, pentsatzen nuen, gaude metroan eta ez dakigu ez da nor daukagu gure aurrean, ez? Bai, espazio bat konpartitzen dugula, ez bizitza bat, leku bat, baina jazta. Baina ez konturatzen. Orduan, gai hori ja egina zegoen eta ez nekien. Edo adibidez, erabili ditugun testu batzuen artean, adibidez, Nekanek hartu du Nafarre eskolan nengoenean, idatzi nuen nola, gonginen egiten dramaturgia, eta idatzi nuen nola novela txikitxo bat antzerkirako. Eta hortik testu batzuk hartu zituen. Eta horitzen naiz, estena bat zela, nola pertsona bat, kalean bizi den pertsona bat, eta gaia zen esaten zuela, zegoela alfombra magiko batean, pertsonak pasatzen zirela eta ez zuela inorik ikusten, ez? Eta testu hori hartu du eta ni ere pentsatzen, hori ere obsesionatu zaidan gauza bat izan da beti, ez? Nolabait, orduan, ari dira betidanik izan ditudan gauzak agertzen. Baina bilatu gabe. Bai, azkenean hor geratu dira, zure
esperientzietan oinarrituta dauden gai horiek, ez? Eta azaleratzen dira sortzerakoan. Bai, gainera hori, atal hori izan martzen bakarrik, testuak egiteko, espazioan ibilbide batzu, ezaki zer, eta justo zegoen esaldi bat zela, la gente pasa y no me ve, no me ve. Eta orduan horrekin, eta esaten nuen, pieza hau deitu behar da horrela, la gente pasa y no me ve. Orduan, hori, nago nola aurretik nituen gatazka horiek, gatazka edo pentsamenduak edo betidanik izan dituan hausnarketak, nahi gabe ari dira ateratzen proiektu honekin, orduan. Interesgarria. Orduan, ongi. Eta zure ustez, artea izan behar da gizartearekiko konprometitua? Nola barkatu? Ea artea gizartearekiko konprometitua izan behar den ala ez, zure ustez? Nik uste dut, izan behar duela edo ez duen izan behar, ezakit, nik uste dut bete duela horrekiko lotura edo konpromesua. Adibidez, justu jarri dudan adibidea ez, dela hori, nolabait Madrilen nengoelarik ikusten nuen hori asko, jendea etxerik gabe, hemen ere ikusten dugu, baina Madrilen zen pasada bat. Hiri handietan beti da. Eta ezin nuen bizi, niretzat zen oso gogorra hori ikustea, orduan batzuetan ere hitz egin dut pertsona horiekin, noizbait, Madrilen, Londresen edo noizbait hitz egin dut, eta kontatu didate bere bizitza, eta hor nengoelarik pentsatzen nuen, ikusten dituzu oinak pasatzen, eta esaten nuen, eske invisiblea naiz hemen. Orduan, adibidez jai hori ez, kontatu nahi dio gizarteari zerbait edo hausnarketa bat izateko. Orduan, nik uste dut... Behintzat begirada bat, ez? Begirada batekin, batzutan igual nahikoa dela. Utxienez, zerbait transversala izatea edo nik uste dut interesgarriagoa dela, ez? Egia da, nik uste dut ere dagoela artea agian estetiko hutsa agian dela, edo uste dugula eta gero ez da horrela, baina nik uste dut, pertsonengan edo gizartearengan hausnarketa bat egitea, arteak hausnarketa bat ematea, nik uste dut hori ezinbestekoa dela. Baina agian ez duzu bilatzen ateratzen da. Nahi gabe. Bai. Eta nola ikusten duzu zure burua hemendik ezakit 5 urtetara edo? Ezakit, itxaso ezakit. Bauzu beste ametxen bat hor... Ezki ditut asko nik uste dut. Ezakit, egia esango dizut, Iruñan egotea, orain pozik nago eta konturatu naiz Iruñak gauza asko eman dezakela eta artearen munduan gauza asko egin daitezkela, ez? Baina betidanik izan dut Iruñan geratzeko nola bildurra. Esaten nuen, hemen baldin banago hori esan nahi du, hori ez nagoela, ezakit. Mugatuta egongo zarela edo, ez? Edo hori pentsatzen nuen galdu nuela, ez? Edo ametsa galdu nuela, edo. Baina azkenean, daramat orain uste dut 2 urte berriro, etorri nintzenetik, ze beti egon naiz hemendik ara. Baina egia da, hori, beti esan dudala, hemen gauzak ateratzen badira, eta nik uste dut geroz eta gehiago dela, hemen nik uste dut geratuko nintzaket. Eta egia da daukadala beste amet txiki bat. Ni beti esan dut. Ni Iruñan bizitzera geratuko banaiz betirako, izango zen antzerki eskolan irakasle bezala egonda. Beitu. Eta justu aurten izan dut aukera hilabete bat, baja bat egiten, eta niretzat hori izan da beste, ezakit. Lorpen txiki bat. Bai, beste lorpen txiki bat, eta gustatuko litzaidake hori egitea, edo, nik uste dut. Hori gertatzen balitz, hori gertatuko balitz, nik uste dut hemen geratuko nintzakela. Baina, ez dut izten atea... Kanpora joateko edo... Beti pentsatu dut agian Bilbon edo... ezakit. Hemen gertu dago... Bai, handiagoa, ez? Aukera gehiago? Bai, baina, ezakit. Ikusiko du. Bai.
Ba, oso ondo irantzu, Vale. zorte hon proiektu guztietan, Mila esker. eta ikusiko dugu elkar ez tokietan. Bai, hori bai.